Izan bere, Gernikako arbola da gure ikurrik unibertsalena, Euskaldunon ikurrik unibertsalena da. Egiaztatu dugunez, 19. mendetik aurrera ia 500 dira, 5 kontinentetako hainbat bazterretara heldutako Gernikako arbolaren kimuak. Asko dira ba, Gernikako aritzaren oinordekoa dauzkaten herriak, eta nola ez, getxo zerrenda luze horretan be badago. Zerrenda horretan daude, esate baterako, Estrasburgo, Argentina, Ingalaterra, Sydney, Auschwitz, Washington, Alemania edo Madrid. Eta noski astu barik, Euskal askatasunen eta gure bake nahiaren ikurra daukien Bizkaiko eta Euskadiko leku eta bazter guztiak. Alkateak esan dau, ideologia politiko guztiek errespetatu eta maiteatzen dute gure arbola eta bere oinordekoak. Eta gainera, oinordeko hau, Gernikako oinordekoa guretzako berezia da, eta horregatik esaten eban ekitaldi hau benetan hunkigarria dala. Plaza honetan landaturik aldi berean Agirre lehendakariari bebai egiten dotzagulako gure omenaldia.